Osasun kontuakin harreman gutxi du, nahitek ari dugu, ia zer ikuspuntu bat egun, eta Carlos Cabillo kantatuko dugu, eta orduan guk kantatuko dugu bertso batian hitz baten deskribapena, hitz horrek, eta zuek asmatu behar dezuen hitz hori zein da. Batzutan gaixotasun bat izan liteke, baina izan liteke berdintzeko gorputza tal bat, izan liteke botika bat, izan liteke beste gauza orokorrago bat ere. Eta orduan gauza da, asmatzen junala aurre egiteala eta kale egiteuna kanpo gelditzea da. Baita ere, esan behar da, epaimaiak gukakora guk osatzea deula eta berdintzea egulak ejatzea. Orduan, papera gara dauzkazue, idatzi zemateko zuen hitza zeina, ze hautatzen zuen. Papera dezuela,